Anak Europako batasunaren berri dakar. Aurrera, Ana! Europa gauza bat da, eta Europako batasuna beste bat. Ez dira beraz gauza bera. Hemen daukazue Europako mapa, lehen Jonek erakutsi dizuena. Beste hau berriz, Europako batasunaren mapa da. Ikus dezagun nola sortu zen Europako batasuna. 1957. urtean, Europako sei estatuk Europako elkartea sortu zuten. Sei estatuak hauek dira: Frantzia, Belgika, Herbereak, Alemania, Italia eta Luxemburg. 1962, hiru estatu berri elkartu ziren: Erresuma Batua, Irlanda eta Danimarka. 1979, beste estatu bat elkartu zen, Grezia. 1986. urtean, beste bi estatu elkartu ziren, Espainia eta Portugal. 1982, 12 estatuk osatzen zuten Europako elkartea. Urte honetan, 12 estatuak Maastrichten bildu ziren eta Europako batasuna sortu zuten. 1985. urtean, beste hiru estatu elkartu ziren, Australia, Suedia eta Finlandia. Gaur egun, 15 estatu daude Europako batasunaren barruan. Europako batasuna erakunde ekonomiko eta politikoa da eta 4 organu ofizial ditu. Europako Batzordea, Ministroen Kontseilua, Europako Parlamentua eta Europako Justizi Auzitegia. Europako Batzordeak Bruselan dauka egoitza eta 20 komisarioz osatua dago. Ministroen Kontseiluak Bruselan dauka egoitza. Estatukide adina ministroz osatua dago. Ministro bakoitzak bere estatua ordezkatzen du. Europako Parlamentuak Estrasburgen dauka egoitza, baina idazkaritza eta zenbait zerbitzu administratibo Luxemburgen dauzka. Diputatuak ez dira estatuka elkartzen, ordezkatzen duten ideologiaren arabera baizik. Europako Justizia Auzitegiak Luxemburgen dauka egoitza. Estatukide adina epailez osatuta dago. Estatu bakoitzak bere epailea izendatzen du. Horrela sortu zen eta horrela antolatzen da gutxi gorabehera Europako batasuna. Eskerrik asko, Ana. Orain badakigu zerbait gehiago Europari buruz. Hemen daukazue Europako mapa, lehen Jonek erakutsi dizuena. Beste hau berriz, Europako batasunaren mapa da. Europako Batzordeak Bruselan dauka egoitza eta 20 komisarioz osatua dago. Europako Parlamentuak Estrasburgen dauka egoitza, baina idazkaritza eta zenbait zerbitzu administratibo Luxemburgen dauzka. Diputatuak ez dira estatuka elkartzen, ordezkatzen duten ideologiaren arabera baizik.